Kaixo, ongi etorria. Orain zenbaki osoen multzoarekin hasiko gera. Multzo horretan hiru motatako zenbakiak daude. Lehenengo mota guk ezagutzen duguna lehendik. Eta zeintzuk dira? Ba, zenbaki arruntak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, infinitu arte. Hemendik aurrera, zenbaki arruntei guk aurrean ikur bat jarriko diegu, plus. Eta horiek izango dira positiboak. Plus bat, plus bi, plus hiru, plus lau, plus bost, infinitu arte. Orduan, hauek dira zenbaki positiboak. Gero ditugu beste zenbaki batzuk negatiboak direnak, eta aurrean jartzen dugu ikur bat, minus bat, minus bat, minus bi, minus hiru, minus lau, minus bost, minus sei, infinitu arte. Eta esan dut hiru motatakoak daudela. Orduan, baldin badaude positiboak eta baldin badaude negatiboak, zein da beste mota? Ba, zenbaki bat dago. Ez dena ez positiboa eta ez dena negatiboa, eta da zeroa. Orduan, guk, gaur egun eta, zuen bizitzan ikusiko dituzte askotan zenbaki hauek. Nik hiru adibide jarriko dizkizuet ikusteko, nahiko arrunta dela guk holako zenbakia ikustea. Adibidez, igogailu batean. Igogailuan egon daitezke positiboak, dago zeroa, edo B batzuetan jartzen du, eta gero negatiboak, bera jaisteko. Adibidez, baita ere, baldin baduzue termometro bat, daude zenbaki positiboak, daude negatiboak, eta zeroa. Edo adibidez, hirugarren adibidea, joaten bagera banketxe batea, guk dirua azalduko zaigu positiboak, zeroa, edo baldin bada negatiborik ez dugu ikusi behar, baina gerta daiteke negatiboak egotea. Orduan, zenbaki hauek irudikatzen dira zuzen batean. Zuzen honek ez du ez hasiera eta ez du bukaera, infinitua da. Orduan, guk erabaki behar dugu zero non joango den. Guk jarri dezakegu nahi dugun lekuan. Adibidez hemen. Jarri daiteke beste leku batean, Total. Zeroa jarri ondoren bere eskubira dijoazte positiboak. Orduan, hauek, apuntatuko ditut. Plus bat, plus bi, plus hiru, plus lau, plus bost, plus sei, plus zazpi, plus zortzi eta infinitu arte. Ikusten duzuten bezala, marka bakoitzean, edo marra bakoitzean, zenbaki bat ipini dut. Eta ezkerretan berdin. Minus bat, minus bi, minus hiru, minus lau, minus bost, minus sei, minus zazpi, minus zortzi. Orduan, zerotik joaten dira positiboak eta negatiboak urrutiratzen, Batetik aurrea eta hemen ere minus batetik aurrea. Zenbaki hauek ezaugarri batzu dituzte eta orain ikusiko ditugu bi bakarrik, Adibidez, zer da zenbaki baten balio absolutua? Absolutua jartzen da horrela, marka bat, marra bat, bi marra, eta erdian, adibidez, plus bat. Honek esan nahi du, plus bat, zenbaki honen, zenbaki hau ze distantzira dago zerotik? Ba, izango litzateke tarte bat, ezta? Argi dago. Plus bat izango da, batea dagoela. Nik baldin badut, adibidez, plus sei, zer tartera dago? Matematikan guk ez ditugu kontatzen horrela, puntituak. Guk kontatzen ditugu tarteak. Ze bestela seira iristen baldin banaiz, eta zerotik hasten banaiz, begira ze gertatzen den. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, pasa egin naiz. Kontatzen da horrela, matematikan, Bat, hau da bat, tarte bat. Bi tarte, hiru, lau, bost, sei. Orduan, zerotik ze distantzira dago, sei pauso, edo sei unitate. Horrek esan nahi du bere balio absolutua sei dela. Zer gertatzen bada, gertatzen da, ni baldin badut adibidez, minus hiruren balio absolutua. Orduan, minus hiru hemen dago, ze distantzia dago zerotik? Bat, bi, hiru. Orduan, bere balio absolutua hiru da. Hiru unitate daude. Hori da, balio absolutua. Balio absolutua. Eta beste bat da, aurkako zenbakia. Eta hori nola egiten da, aurkako zenbakia? Ba, aurkako zenbakia da, zerotik distantzia berdina dagoen beste zenbaki bat aurkitzea. Adibidez, berriro esango dut. Aurkakoa, eta esaten diate, plus lau. Plus lau, ze balio absolutua du? Ze distantzia dago zerotik? Bat, bi, hiru, lau, ezta? Bat, bi, hiru, lau. Esan al dezakezu beste zenbaki bat lauko distantzia duena? Bai. 1, 2, 3, 4, -4. Orduan, zenbaki positibo baten aurkakoa da zenbaki bera, baina ikurra aldatuta. Orduan, nik baldin badut aurkakoa, -2 zenbakiaren aurkakoa zein izango da? Ba, zerotik distantzi berdina dagoena, +2. Horiek dira aurkakoak. Eta aurkako baten aurkakoa, -2ren aurkakoaren aurkakoa, zein izango litzake? -2ren aurkakoaren aurkakoa, ba, berriro -2. Eta nik uste dut sarrera honekin, hasi gaitezkeela lantzen dexente zenbaki osoak. Hurrengo arte, agur!